Aitortziko, Zatika taldeko kirol zuzendaria, proiektu berri bat, talde berri bat, beti pozgarria taldeak sortzea. Zer moduz hasi zarete? Bueno, ondo, gogotsu iritsi gea, ilusioekin, ez? Esperientzi berri bat niretzako, beti mutilekin ibilita, proiektu berri bat eta oso gogotsu, ez? Neska taldea baita politia daukeu, oso ambientena daukeu eta bueno, gogotsu abertze zenbaten digun urte berri honek. Gazteekin lan egiteko aukera paregabea. Bai, bueno, bauzkegu batzuk lehen korritutakoak, baina bauzkegu beste bi neska, bueno, aurten lehenengo urtea dutela korritzen, ez? Bai elite bat eta bai junior bat, baina, bueno, ilusioekin da eta gutzak hori da importantea, bai ilusio balin baukue, guk laguntzeko dena emango diegu. Entzun zaitugu nola esaten zuen, lehenengo pausua dela taldearen eta euren tokia bilatzea tropelean. Hori da lehenengo helburua, ez? Bai, gu lehenengo lasterketetan ez dugu taktikai eta zer bikusten, ez? Azten da pixkat denok daukagu beldur hori o gauz hori neguko lana nola egin dugun, nun dagoen nire tokia eta bueno, bakoitza bere tokia arkitu beharra dauke pelotoian eta poliki pausoz pauso. Lur Zufiria, proiektu berri batekin, talde berri batekin, 23 urtezpiko saltoa emanez, talde benetan gaztea. Zer moduzko lehenengo pausuak taldearekin? Oso gustoa. Azkenen ikusten da emakumeen txirrindularitza aurrea dijola eta proiektu berri honekin oso gustoa. Maila berria estrenatuz, zuen tokia bilatu behar duzue 23 urtezpiko mailan. Bai, hoi da, oain gehien bat ikastea tokauko zaigu. Azkenen, sub-23 mailan ja elitekin eta korritzen dugu, aurretik baita normalen juvenilek elitekin korritzen dugu, baina bai da ja beste maila bat eta ikastea tokauko zaigu. Talde txikiek ere presentzia izan behar dutela nesketan aldarrikatu behar duzue baita ere, ez? Hoi da, bai, oain asko neskatan dieia talde handik eta azkenen sub-23 maila baten juveniletatik igotzen gehan behintzat ondo dago egotea talde hola txikin bat edo. Eskerrik asko, Lur. Ez horregatik.